Hildako ez oroitzeko egun berezirik behar ezten arren, santu guztien egunean bereziki gogoratzen ditugu gure ondotik joan direnak. Egun horretan, lore koloretsuz jantzi dira hilerri ilunak. Egunero, hilerrira joaten ez diren bisitari horiek ez diote hutsik egin urteroko bisitari. Aurtengoan ere jende askok aprobetxatu du eguna, hildako ez oroitu eta norbere familiarteko edo lagunaren hilobia bisitatu eta apaintzeko.